Euskal Herria Bilduk udaletako kanpo kontratazio guztietan klausula soziala ezarriko ditu. Orain arte, Foru Aldundiak emandako pausuari jarraituz eta koherentzia emanez, Euskal Herria Bilduk Aldundiak emandako pausoa jarraituko du eta udaletxe beak agintzen dagoen udaletxe guztietan klausula soziala ezarriko du. Klausula sozial honek bi helburu ditu. Bata, Raxoren dekretua ezertan lagatzea eta bigarrena aukera gehiago ematea enpresa txiki eta ertainei konkurso publiko betan presentatu daitezen. Honekin, pauso honekin, eman nahi dugun pauso honekin, lortu nahi duguna da urtietan Euskal Herriko langiletik lortutako eskubideak eta hainbeste borrokatu dugun eskubideenetik bertan bera ez gehatzea. Gu behintzat aldugun partea ipintzea hori ez gerta dezan. Hori bultzatzen ari den adegiri baita ere esan nahi diogu alde batera guzteko Madrilko ultraeskuindarraren politika eta etortzeko bat hemen betidanik berak eta hemengo enpresarioak eta hemengo langileak ipini dituzten hitzarmenetara eta hemengo adostasunetara. Hori da azken finean eskatzen dutena hemengo langileak eta baita hemengo enpresari txiki eta ertainek zeren hala adierazi digute ados ez daudela adegik hartzen nahi den taktika politika honekin. Honekin ez goaz inora. Gipuzkoak ez du bihar murrizketa klase horiek, bihar duna da, kompetitibitatea bai, baino beste enplegu kalitatezko enplegu batean bultzatuz eta bide horietan. Beraz, bukatzeko, esan gure aldetikan egingo dugula alegin guztiak, guk agintzen gauden edo gobernatzen gauden instituzioetan, klausula hauen bitartez, kontratatutako enpresak ez dezatela aplikatu murrizketa hauek eta ez da ere azpikontratutako beste enpresa guztiak.